Sarriurengo Institutu Berrianen eraikitze lanen lizitazio iragarkia argitaratu da. Eskaintzak gehienez 5,4 milioi eurokoak heldu den urriaren 3a baino lehen aurkeztu behar dira. Aldaketak 2019tik aurrera ere segidezan lan eginen du EH Bilduk legealdiko azken txampan. Uste du horretarako badela nahiko babes sozial eta aldaketan sakontzeko beharrezko litzateke legealdi honetatik haratago ere joatea. San Fermin aldapa jaietan aldezarreko ostatuak itxialko dute beranduago. Aktibitate berexikoa goizeko 6ak arte eta ostatu arrunta jatetxe eta kafetegiak goizeko 4:30 arte. Nafarroko gobernuak 4.018 milioi eurotan finkatu du 2019erako gastuaren muga, aurten baino 129 kakotxe 2 milioi gehiago. CO2 isurketa araudi berriari egokituko zaizkion motorrak iristen ez zirelako 11 egunez itxita egon ondoren, normaltasunara itzuri da gaur Volkswagen enpresa. 50 eta 60 urtetik gorako endako ariketa fisiko, aerobik, igeriketa eta yoga ikastaroak antolatu ditu Iruñako udalak. Eskaintza edatzen da Iruñako txoko guzietara. Goazen gaurko titularrekin. Sarrigurengo Instituto Berriaren eraikitze lanen esleipen edo lizitazio iragarkia argitaratu eginda. Eskaintza gehienez 5,4 milioi eurokoak helduko den urriaren 3a baino lehen aurkeztu behar dira. Hezkuntza Departamentuak asteazkenarekin argitaratu du Sarrigureneko derrigorrezko bigarren hezkuntzako institutuaren lanen lehen fasea kontratatzeko lizitazio eskaintza. Iragarkian Nafarroko Gobernuko kontratazio atarian dago ikusgai. Sarrigurengo Institutu Berria izanen denak aurrera pausua eman du asteazkenarekin. Hezkuntza Departamentuak kontratazio atarian argitaratu baitu lehen fasearen lanen kontratazioan interesa izan dezaketen epresentzako iragarkia. Eraikitze lanak 5.404.704 eurotan bezabarne atera dira lizitazio lehiaketara. Iragarkiak zehazten duen moduan eslitzeko irizpidea kalitatearen eta kostearen arteko orekan oinarrituko da. Bai eta hezkuntzako azpiegitura zerbitzuko lan hildoari erantzutean ere, autosuficientzia eta energiaren eraginkortasuna lehenestea hezkuntza eraikin berrietan. Departamentuak aurreratu bezala eta pasaden abuztaren 22an lortutako gobernu akordioari esker 2018ko azken hiruhilekoan eraikitze lanekin hastea da aurreikuspena. Eta 2019-2020 ikasturte hasieran bukatuta egonen lirateke. Aurrez interesa ukan dezaketen eraikitze enpresek euren proposamena igortzeko urriaren 3ra arteko epea dute. Juan José Peralta Gracia eta Andrés Aiesa Pascual arkitektuek diseinaturiko proiektuan oinarritu beharko dute enpresek euren eskaintzak. Sarrigurenen eta Eguesibarren orokorrean dagoen hezkuntza eskariari erantzun asmodu zentro berriak. Lehen eraikitze fasean, horregatik derrigorrezko bigarren hezkuntzako beharrei erantzuteko 6 lerro sartuko dira, 24 ikastalde. Horretaz gain ikasteko ezinbestekoak diren instalakuntzak ere aurreikusi dira. Hau da liburutegia, gela berexiak, musika, informatika, plastika, laborategia eta bar, kirol jardueretarako azpiegiturak, soinketa tokia, aldagelak, irakaslentzako gelak eta espazio orokorrak, biltegia, gulegoak, garbiketa gelak eta bar. Ondorengo bigarren fasean batxilergo ikasleak hartzeko eraikitzen lanari ekinen zaio. Ikastetxe berria Elizmendi kalean egonendako katurik eta osotara 8.423 metro kuadroko azalera hartuko du. Legealdiko azken txampan EH Bildu alderdiak lan eginen du 2019tik aurrera ere aldaketak segi dezaten. Uste du horretarako badela nahikoa babes sozial eta aldaketen sakontzeko beharrezkoa litzateke legealdi honetatik haratago ere joatea. Aldaketa 2019tik aurrera ere segin dezan lan eginen du EH Bilduk legealdiko azken txampan. Uste du horretarako badela nahikoa babes sozial eta aldaketan sakontzeko beharrezkoa litzateke legealdi honetatik haratago ere joatea. Bakartxo Ruiz EH Bilduren lehendakariagaiaren esanetan. Legealdia amaitu gabe oraindik ekintza ugari geratzen dira egiteke. Parlamentuan 20 lege inguru aztertuko dituzte eta ez nola nahikoa gainera. Etxe bizitzarena, poliziena, eskubide kulturalena, berdintasunarena, parte hartzearena
edota tokiko maparen erreformarena. Horretarako bidea elkarrizketarena da, negoziazioarena eta akordiotara iristeko gaitasuna direla adierazi du Adolfo Araiz parlamentariak. Erronken artean, 2019-erako ere aurrekontuak onartzea izanen dela nabarmendu dute biek. Hortik aurrera eta albiste diren bestelako gaien inguruan galdetuta, Marabillas gaztetxaren inguruan, talde memorialista zenbaitek argitaratu duten oharrarekin bat ez dutela egiten esan dute. Mikel Castillori buruz egin behar den hitzaldi batetik gauzak bere honetik atera dituztela. 2019-erako hauteskundei begira marra gorriak argi dituzte, aldaketa ziurtatu nahi ez dutenekin ere ez dira egonen. Aldapako San Fermin jaietan alde zaharreko tabernek beranduago itxi ahalko dute. Bereziak direnak goizeko 6ak arte eta arruntak jatetxe eta kafetegiekin batera goizeko 4:30 arte. San Fermin aldapako jaiak direla eta Iruñako udalak onartu du ebazpena non jaiegunetan ostatuak isteko ordutegia zabalagoa izango den alde zaharrean. Horrela irailaren 21-tik 22-rako gauean eta larunbata 22-tik igandea 23-rako gauean ostatuak zabalik egon daitezke goizeko 6ak arte. Ostatu berezia bezalako aktibitatean sailkatutakoak. Gainerako ostatu arruntak, kafetegi eta jatetxeak itxiko dituzte goizeko 4:30. 2002ko irailaren 23-an onartutako foru dekretoak arautzen ditu egun zehaz batzutan ostalaritza arloko enpresen ordutegi aldaketak. Nafarroako gobernuak 4.018 milioi eurotan finkatu du 2019-erako gastuaren muga, aurten baino 129,2 milioi gehiago. Nafarroako gobernuak 4.018 milioi eurotan finkatu du 2019-garren urterako gastu ez finantzariaren muga, beraz, 2018-an onartutako ordainketa publikoaren aldean 129 milioi euroko igoera ekarri du. Zenbateko horretatik 429 milioi euro tokiko ogasuneko funtsera bideratzen dira eta 576 milioi diru ekarpenera, beraz, administrazioaren arteko transferentzia hauek kenduta, gastu muga ez finantziarioa 3.222 eurokoa da, hau da, 2018ko gastuaren muga baino 103 handiagoa. Kopuru hori ezartzeko Nafarroarako aurreikuspen makroekonomikoak datorren urterako bilketa balioespenen hobekuntza eta aurreikusitako zor eta defizit bete beharra kontuan hartu dira. Horrela 2019an ezin izango da izan foru komunitateko barne produktu gordinaren 0,0 bata baino handiagoa. Zehazki foru ogasunak 3.973 milioi euroko diru sarrera ez finantziarioak biltzea aurreikusten du 2019an. Hoiei kontabilitate nazionaleko doiketei dagozkien 23 bi milioi euroak gehitu behar zaizkie eta 21,6 milioi euro defizit helburua betetzeko gehieneko muga dena. 2018ko defizit helburuaren murrizketa pasada 0,4-tik 0,0 batera, hau da, 82,7 milioietik 21,6 milioiera. Horrek aurtengo gastu muga, 61 milioi euro gehiagokoa izatea ekarri du. Zehazki foru gobernuak 0,2-ko azkundea balioesten du Nafarroak datorren urtean izango duen benetako. Bestalde, gobernuak 0,2-ko inguruko azkundea aurreikusten du enpleguan 2018garren urte honetarako eta 102,2koa 2019erako. Behin gastoren muga finkatuta, departamentuek 2019erako gastu proposamenak egingo dituzte. Behin proposamena jasota Nafarroko gobernuak 2019ko aurrekontuen aurre proiektua onartuko du eta Nafarroko ekonomia eta gizarte kontseilura, ingurumen kontseilura eta toki araugideko batzordera bidaliko irizpena eman dezan. Urrats hori proiektua onartu aurreko urratsa da eta Nafarroko parlamentura bidaliko du eztabaidatzeko. 11 egunez itxitagon ondoren normaltasuna itzuli da gaur Volkswagen enpresara.
itxieraren arrazoia CO2 isuriketa araudi berriari egokitutako motorrak ez zirela iristen edo ailegatzen. Zuzeneko 5.000 langile eta zeharkako beste 13.000 hasiko dira gaur normaltasunez lan egitera Landabengo Volkswagen enpresan. 11 egunez izan dira aldi baterako lan erregulazio espedientean murgilduta eta ateak itxiak izan ditu multinazionalak. Isurketa araudi berriari egokitzeko motorrak behar zituzten lantokian, baina iristen ez zirela ikusita zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazioa izendatu zuen. Planifikazioa falta sumatu dute sindikatuek erabaki horren atzean eta kritiko izan diren arren akordioa erdietsi zuten UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek zuzendaritzarekin. Aukerarik onena adostu zutela esan zuten gehiengo duten bi sindikatuek langilei eragin txikia sortuko zielakoan, ELAK eta LABek aldiz uste dute bazirela beste aukera batzuk mai gainean lantokia itxi aurretik. Iruñeko udalak 50 eta 60 urtetik gorakoendako ariketa fisikoa protagonista duten jarduerak edo ekintzak antolatu ditu. Esaterako, aerobik, ikeriketa edota yoga ikastaroak. Eskaintza Iruñeko txoko guztietara hedatzen da. Ikasturte berria intzinean Iruñeko udalak 50 urtetik gorako bizilagunendako yoga mantenimendu ariketa fisikoak aerobik edo igeriketa eta 60 urtetik gorakoendako ariketa fisikorako hainbat proposamen eskaintzen ditu. Ostiralean irailaren 14an zabaltzen da 65 urtetik gorakoendako ariketa fisikoen programazioa. Izen emateak egin daitezke Bonafau 1, Bonafau 2, Adaka, Abejeras, Suria, Lebal Eskola eta Idran. Ikastaroak urriaren batetik maiatzaren 31 arte izanen dira eta parte hartzaileek 120 € ordainduko dute. Datorren astean irailaren 18, 19 eta 20an irekiko da 65 urtetik gorakoendako jogan izen emateko epea. Aktibitate hau eskainiko da Ezkaba eta Arrotxapeako kiroldegietan, Mendilorri eta Iturramako Zibiboxen, baitere Anantzadi eta San Jorgekoan. Irailaren batetik aurrera ubebikoitza.gespor.es web orrialdean bidez ere. Astean 3 orduko saioen prezioa 89 € dira. Astean 2 orduko saioak 66 €. Gainera badaude hainbat deskontu elbarritasuna bat izateagatik, alarguna izateagatik eta bar. Ikastaroak urriaren batean hasiko dira eta ekainaren 21an amaituko dira. Bestetik mantenimendurako ariketa fisikoak eta aerobik ikastaroak urriaren batean hasi eta ekainaren 21an amaituko dira. Izen emateak irailaren 19, 20 eta 21an arratsaldeko 7:00-etatik 9:00-etara egin daitezke, ubebikoitz.gespor.es web orrian ere egin daiteke irailaren 19-etik aurrera. Ariketa fisikoak eskainiko dira maila apalean, ertainan eta gogorrenean, toki hauetan. San Zernin ikastetxean Bazkez de Meia, Blanca de Navarra, San Francisco, Iturrama, Amaiur ikastola, Elorri, San Juan de la Cadena eta Jose Mari Huarte ikastetxean, Navarro Biloslada ikastetxean, Arrosadia, Ezkaba, Azpilagaina, Jose Maria Iribarren, Arrotxapeako, Kiroldegietan, Iturramako, Zibiboxen. Aerobik helduentzako eskainiko da San Zernin ikastetxean, Arantzadi Kiroldegian eta Mendilorriko Kiroldegian. Izen ematerakoan 116 € ordaindu behar dira. Deskontu garrantzitsuak badira. Azkenik helduentzako igeriketa ikastaroak, urrian irekiko dira izen emateko epeak eta hilabeteko 3 lehenbiziko egunetan apuntatu behar dira Arantzadi eta Arrotxapeako kiroldegietan. Urriaren 2a, 3a eta 4ean berriz Gelbenzu eta San Jorgeko kiroldegietan eta urriaren 3a eta 4ean Txantreako kiroldegian eta Nafarroko Kutxako Akuabiden. Igeriketa ikastaroetarako izen emateak egingo dira Nafarroko Igeriketa Federazioan goizeko 10:00-etik 14:00-etara eta arratsaldez 8:00-etatik 7:00-etara. Ordaindu beharreko kuota 75 €. Gaur zerua lainotxo edo oso lainotxo egongo da egunaren lehen partean ez da baztertzen, puntualki euri txiki egitea bereziki toki batzutan egunaren erdiko ordutan lainoa gutxituko dira. Temperatura maksimoak nahiko edo nabarmen jaitsiko dira.
Ostiralean egunaren lehen partean zerua lainotxo egongo da. Eguerdian eta arratsaldean zerua laino gutxikin edo partez lainotua geratuko da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, ipar osagaia nagusi izanik. Arratsaldean ipar osagaia indartu egingo da, bolada gogor batzukin. Temperaturan aldaketarik ez. Sarrigurengo Institutu Berrianen eraikitze lanen lizitazio iragarkia argitaratu da. Eskaintzak gehienez 5,4 milioi eurokoak heldu den urriaren 3a baino lehen aurkeztu behar dira. Aldaketak 2019tik aurrera ere segidezan lan eginen du EH Bilduk legealdiko azken txanpan. Uste du horretarako badela nahiko babes sozial eta aldaketan sakontzeko beharrezko litzateke legealdi honetatik haratago ere joatea. San Fermin aldapa jaietan aldezarreko ostatuak itxialko dute beranduago. Aktibitate berexikoa goizeko 6ak arte eta ostatua arrunta jatetxe eta kafetegiak goizeko 4:30 arte. Nafarroko gobernuak 4.018 milioi eurotan finkatu du 2019erako gastuaren muga, aurten baino 129 kakotx 2 milioi gehiago. CO2 isurketa araudi berriari egokituko zaizkion motorrak iristen ez zirelako 11 egunez itxita egon ondoren, normaltasunara itzuli da gaur Volkswagen enpresa. 50 eta 60 urtetik gorako endako ariketa fisiko, aerobik, igeriketa eta yoga ikastaroak antolatu ditu Iruñako udalak. Eskaintza hedatzen da Iruñako txoko guzietara.